Horma irudi publizitarioak eguneroko paisaiaren parte dira. Kalean, geltokietan, merkataritza zentroetan eta kulturguneetan ikusten ditugu. Lehen begiratuan, informazio euskarri soilak direla dirudi, baina bi funtzio garrantzitsu dituzte, estetikoa eta komunikatiboa. Komunikazioaren ikuspegitik, horma irudia mezuak transmititzeko bide zuzena da, eta haren helburua arreta bereganatzea eta mezuak argi, azkar eta modu eraginkorrean komunikatzea da. Beste publizitate formatu batzuek ez bezala, horma irudiak segundo gutxi batzuk ditu ikuslearengan inpaktua izateko. Hori dela eta, elementu guztiak, irudia, tipografia, kolorea eta konposizioa, kontu handiz pentsatu behar dira. Ez dago lekurik beharrezkoak ez diren ambiguotasunetarako. Mezuak berehalakoa irakurterraza eta gogoangarria izan behar du. Baina horma irudiak ez du informatu bakarrik egiten, ikuslea bisualki erakartzen du. Horregatik, horma irudien funtzio estetikoa ere oso garrantzitsua da. Diseinua, koloreen harmonia, formen arteko oreka eta estilografikoa ez dira bigarren mailako alderdiak, tresna estrategikoak baizik. Bisualki erakargarria den horma irudi batek esperientzia estetiko bat sortzen du. Eta esperientzia horretan, horma irudiak emozioak pizten ditu eta sustatzen duen marka edo ekitaldiaren identitatea indartzen du. Edertasuna, originaltasuna edo provokazioa, mezua ikuslearekin konektatzen duten zubi izan daitezke. Estetikaren eta komunikazioaren arteko harremana ez da ausazkoa, egiturazkoa baizik. Horma irudi eraginkor batek modu koherentean barne hartzen ditu bi alderdiak. Diseinua txundigarria baldin bada, baina mezua ez baldin bada ulertzen, komunikazioa ez da ona izango. Eta gauza bera gertatzen da, mezua argia denean, baina diseinua ez denean batere erakargarria. Inorrez baita horma irudia zohartuko. Oreka da gakoa, begirada guztiak erakarriko dituen proposamen bisual bat eta dene gogoratuko duten edukia. Horrez gain, horma irudi publizitarioek funtzio kulturala ere badaukate. Gizarte eta garai bateko joerak, estilo artistikoak eta balioak erakusten baitituzte. Haien bilakaera izugarria izan da historian zehar. Hasieran, iragarki tipografiko sinpleak ziren, eta gaur egun, pieza grafiko konplexuak dira. Argazkiak, ilustrazioak eta baliabide digitala kombinatzen dituztenak. Kasu askotan, haien merkataritza helburua gainditu dute eta diseinuaren eta arte bisualaren erreferentzia bihurtu dira. Gaur egungo testu ingurua estimulu digitalez beteta dago, baina horma irudi fisikoek garrantzitsuak izaten jarraitzen dute, ukigarriak direlako. Hortxe daude, kalean eta espazio publikoetan, hiriko esperientziaren parte dira. Ezin dira klik batez itxi edo ezkutatu. Ingurunearekin eta bertan bizi diren pertsonekin elkarrekintzan daude. Azken finean, horma irudi publizitarioak ez dira horma batean itxatxitako iragarki soilak. Estrategia eta sormena kombinatzen dituzten komunikazio bisualeko piezak dira. Informatu eta limurtu egiten dute, eta aldi berean esperientzia estetiko bat sortzen dute. Formaren eta mezuaren arteko bateratze horretan dago horma irudien benetako boterea. Modu eraginkorrean komunikatzea, inpaktu bisuala alde batera utzi gabe.